Ongi etorri beste bideo batera, non zuriak maila artistiko honetan berdinketa lortu egin behar. Uste dut nahiko simplea dela. Logikaz pentsatzen baldin badeo. Noski, zuriak saihestu egin behar du BPIaren koroazioa. Eta hori egin dezake, gaztelua B5 mugitu eta gero, jake eta horrengo mugimenduan hango lukeelako peo beltza. Baina, alfil beltza oztopatzen dio hori egiten. Beraz, lehenengo mugimendua D3 da. Beltzak ez daka beste baino batea, eta horrengo mugimendua zaldia delo da. Helburu berdinarekin. Eta orain, beltzak bi aukera ditu. Alde batetik jatea, alfila zelau, orain RGA A3, peoia metzatuz, B1 dama, gaztelua okatzen baldin bada, amaiera hori berdinduta dago, eta orain gaztelua B5. Eta berdin dio zerrekin jaten duen, dama B5, RG itota da, eta alfila B5 ere RG itota da. Beraz, zaldia zelau eta gero, beltzak ezin du zaldia hori jan, baina alfil C2 jake dauke. Mugimendu bakarra, RGA A3 da, berdin peoia metzatuz, orain, dama, B1, dama. Eta lehenengo berdina jarraitzen dugu. Gaztelua B5 jake, dama B5 orain, eta orain, zaldia D6 jake. Eta eraso bikoitza damari. RGA C6 bidez, zaldia B5, eta hau, berdinketa da. Eskerrik asko hor egoteaketik, eta hurrengo bideo batera arte.